Mil esker, eta atxalde hon deneri. Ez dakit batzuik ez dakiten galderak izan direlaik ze egan behar duten, nik oraino ere ez dakit nola nundik as. Bon, zerbait entxeatuko gira, markatu ez baitut PowerPointik prestatu. Beraz, bankan iruen eta oita margende egun, eta kokatzen da ibar batean, bankada baigurri zautzen duzu edo urepele, beraz, ibar hortan. Iruñatik berroita amak minutetan, Baionatik horren baten buriana. banka baino gehiago aipatuko dut ibarra, beraz banka aldude urepele. Behatzien bat edo milako bat jende kokatzen dira, eta eunta hoi laborantza etxe badira oraino gure ibarriana. Tipiak, nekosak, maldak, aldapak, eta hori da entxegur gure indar handia oraino gazteak plantatzen baitira laborantzatik. Eta hene esperientzia txipia eta xumea aipatu behar banu, uste dut gure egien, gure lekuan defendiatzeko ez dela posible behestea egien borroka eta laborantzaren borroka. Ara, orai, auzapez niz 2008-tik goiti, eta sartu genelaik erriko itxean, erran genuen, olako jende apaltzeari aurka egiteko behar dugu zinez lotu, lanean izan eta irriskuak hartu hain txegur, eta dudarik gabe elkar lana ere mana. 2008-an, 2008 urteren goguetaren tik landa aldudeko errian, beraz hauzuan, eraiki ginuen kooperatiba bat, Belauna kooperatiba, zazpikide gira eta hor transformatzen ditugu gure bildotxak, xerriak, zeren gure etxetan daude ardiak, oso irrati esnea egiten dugu, oso irrati gazna egiteko esnea, buru beltzak edo buru gorriak, hene etxean badauzkat 200-250 laborari bainiz. Badauzkat 10 bat begi eta 100 bat xerri. Eskual xerriak, suita beltzak, eta arekin egiten dugu kintua mozkina. Kintua mozkinak ardietxi du aurten sormarka, AOP, DOP, sormarka. Eta beraz, Belaunen horiek denak transformatzen ditugu eta zuzenean txaltzen, anizen bezala. Eta badugu magasin bat han, eta ere egin dugu SRL bat, han erosten dugu gure inguruan berroita amak laborarieri azindak, sustut AH eta bildotsak, eta merkatuan baino eunanako ogoia gehiago balorizatzen. Hola, gure helburua da, Belaun alduden egin dugu, eta gure helburua da lugalde hortan, laborantzaren dinamika atxikitzea eta sinestraztea. Gu haintzin, ogui urte haintzin, Oteiza enpresa bazago goana, han ere transformatzen dute kintoa xerria, eta eiek ere berroita mar lan postu sortu dituzte 15 ogui urtez. Guk orai Belaunen 6 lan postu sortu ditugu. 2010-an zen hori, 2012-an, denak elgarri segi emanen ditut, aurzein digi bat muntatu dugu ibarriana, banka erriana, eta hainitzek uste zuten na gertatu da, aurzein digi hori betea dago geroztik, ogoita bost urte guziz, eta gaitzeko errek estadu eta serbitxuak aipatiak izan dira, gure errien bizierazteko, eta serbitxua gaitza da gure aitama gazten dako. Eta geroztik egiak familia gazte batzu jindirela gure ibarrerat hori sortuzkioz. 2014-an bi etxe bizitza arreinatu eta alokatu ditugu herriarekin. Lotizamendu bat edo lur saltzeak egin ditugu, eta hiru familia jindira horietatere. Eta egin dugu ostatu txipi bat, zeren ostatua zerratu zen gure herrian. Eta interpretazio zentro bat egin dugu meategiak bankako historioa baita meategian inguruan egin den historioa, eta kobrezko meategiak izan dira,
lauen langileekin, eta beraz horien interpretazio zentro bat egin dugu, gerente bat tek atxikitzen du ostatua, eta arektu kudeatzen ere interpretazio zentroa. Eta ostatu horren helburua da, egin dugun elkarte txipi batekin, horren biziaraztea, musleiak eta pilotaleiak eta kantuaren afizionea baitugu kantua segitzea, eta bizia atxikitzea gure egian. Elkarte hori sortu da geroztik. 2014ean, beste kooperatiba bat ekarrazi dugu alduderata, beren behi esne eta ardi esnearen transformatzeko. Eskolerriko kooperatiba da, CLPB, egun bat kide ditu, gehiago garazi amikuze aldean kokatzen diren laborariak, eta beraz, deliberatu dute gure ibarrean egitea kooperatiba, ogoi bat langile bat dituzte egun, urai hasten dira emeki-emeki goratzen beren txalmenak, ez da errez, baina etorkizuna edo itxaropenarekin ari dira, eta beraz, gure ibarrean baitugu laborantzaren edo karitatezko mozkinen estrategia eta helburua, hortako dira dien gure eskualderat ere gurekin lanean hartzeko. Denak erten dut elgarri segi, baina eman ditugu erriko etxek, hiru erriko etxek, baigurriko erriko etxearekin ere borrokak, postaren atxikitzeko, postada gutun serbitxuaren atxikitzeko, eta ÖDF-ko serbitxia ere atxikitzeko lekuan, zeren borroka horiek ere importanta dira, gure errien bizitan lehen elkartzeko, eta erakusteko ez dugula, ara, usten gure burua eta serbitxu horiek desagertzerat. Badugu bestalde elkarte bat hiru errien artean, bi urtetarik feriak antolatzen dituena ere. Usten feriaren importantzia azpimarratua izan da, feria horik bi urtetarik antolatzen dira, eta erakusten dugu, idekitzen gure enpresak, erakusten hola egiren lanean, zeren denen iditziaz agunt-urgun bizi gira, beraz nahi dugu gure xokoa ezagutu, eta beraz egiten da animaleko azinda feria, mila bat azinda egiten da aludeko plaza bat, plazarat, bi urtetarik, eta gaitzeko errekesta ukaiten du laborantza munduan, baina ofizialek ere beren erakusketa egiten dute enpresek, eta bi egunez kantaldi, persusaio, eta gure kulturaren eta gure hizkuntzaren maitasuna erakusten dugu. Eta jende hainitz hurbiltzen da, uste dut aurten deila hilaite bat zen, hiru egunez, eta 10.000 jende hurbildu da, eta hola dugu ere ezakutarazten gure xokoa eta biziarazten. Eta ondoko egunetan ere gero jendea egiten baita. Eta feria hortan, gogoetaldi bat egiten dugu beti. Eta dila lau urte gogoetaldiaren izena zen aldude 2008. Partitu gira diagnostika bat etarik, nola da gure egia egun lan enplegu, laborantza jenden adina horiek denak, eta diagnostika horretarik landa, haizan gira lan zen eta azkar zen gure pundu honak dira laborantza, binan badu lan egiteko, zasegula irabazia, eta ekonomia. Gure hiru errietan bada hainitz lan, erten nuen bezala lotia laborantzari, laborantzaren transformatzeari, CLPB, OTEIZA, BELAUN, againtegiak, kalitatezko ura bada eta kalitatezko againak ateratzen dituzte. Eta beraz horien azkartzea, helburua, baina ere pundu txarren lantzea eta hobetzea. Metodoa izan da parte hartzailea, txipietaik xarretan dener eman dugu itza, aurrer eman dugu itza arte lan batzu eginez eskoletan, gaztetxoak mintzaraziz kamera baten aintzinean, eta hor ikusi dugu lehen aldikotz, zeren gure hiru erriak odolustea handia izan da gaztetaik, eta betidanik kasik ahalge bat bezala zen gure errietan ertea bizizela, eta hor gaztetxo horiek galdezkatu ditugulaik, lehen aldikotz ikusi dugu horien fiertasuna ibarrean bizitzekoa, eta beraz horien nahikeria hor bizitzekoa. Eta hor erakusten da dinamikat bat delaik, ez dela sekula debalde, eta beti erakargarri dela nunbait.
Gero mintzara zitutuko gazteak, 18-25 artekoak, elgarren artean gogo eta aziz, beraz beti gauza bera, pondu txarrak nola behar ziren hobetu, eta pondu honak nola azkartu. Eta besteak, 25 urtetik goiti ere, eta gero horik denak bildu ditugu, eta hortarik atera dira 51 proposamen gure herriaren biziaren hobetzeko. Lau garrantzitsuenak landu ditugu geroztik, lau garrantzitsuenak edo lau garrantzitsuenetarik batzu. 2014an mugaz bieletarik egin behar ziren urratsak, eta hartai landa zeren gu 50 minutetan gira Iruñatik, eta ikusten dugu etorkizuna Nafarroarekin, Iruñarekin ere, Baionatik bezen bat. Eta beraz badugu landu dugu geroztik POCTEFA proiektu bat, Esterribar eta gure eskualderen artean, sozial eta ekonomikoki hobetzeko gure gaiak, gure herrian eman dezaun helburua da meategien bisitaraztea, Baigorrien gaztelua eta Nafarroako historioa aintzinean ezartzea, herri bakotxeak ekartzen du bere argia, eta helburua da beraz lurralde bat baizik egitea Esterribar eta Aldudeko Ibarreren eta Baigorriko Ibarreren artean, eta hori ezagutaraztea eta erakustea lurralde bat baizik izanez, hurbil girela elgarri eta badela esperantza alde hortarik ere. Eta 2016an landu ditugu beste hiru gai, beraz aurten, mugikortasuna, etxe hutsak eta kanpoko jenden errezibitzen jakitatea, kastea eta hobetzea. Mugikortasunari buruz, landu dugu hori seila ite honetan, eta esperimentazionean ezagri dugu azaroren irutik goiti, autobus bat, garazitik edo arrosatik, egiten dena urepeleat, egun guziz bizpairu heldiz. Busita bat montatu dugu, diru laguntza galdegin, ardietxi, eta beraz, helburua da seila itez kustea esperimentazio hori autobus txipi batekin, gure lurralde galduan ere hartzen aldela. Badakit goizian, behatzi likuko autobus txipia da, badakit goizian betea zela, eta gure helburua da kustea zoin diren tenoreak, oberenak, egokienak atxikitzeko autobus hori, eta gero eskualerriko errilkargoari, oai sortuko dena 2017aren urtarrilaren lehenean, ari galdeitea hori atxikitzea luzaruana. Autopartekatzea ere lantzen ari dugu, eta web gune bat sortuko dugu jendek emaiteko beren izenak, eta lau infogune, informazioen gune alduden urepelen bankan eta Baigorrien ezagit dugu mugikortasunari doakinez informazioen guztiak emaiteko. Etxe hutser buruz egin dugu inkesta bat. Eta gure herrian, eman dezan, Aldudeko herrian, 224 etxe badira, eta 50 badira arruntutsak, eta 71 bat erdi hutsak. Erran nahi baita, ilaiten behin idikitzen direnak, edo alokatzen dena bakarrik urte baten parte batetan. Horri buruz, hainiz lan ari gira egiten, kusteko nola biziarazi, hutsak direlaik, ia nola behar diren arreinatu, zer diren laguntzak, ia saltzen aldituzten, ez baita errez bere etxearen saltzea, erosleak badiren gure herrian edo ez, eta zendako ez erriko etxeak ere erosi, erosle bat izaiteko artean, stokatuz, hori gogo eta hori egit dugu emaiten, eta espero dugu hor ere dinamizatzea etxe hutsen problematika baita ere gure herriarena. Eta kanpoko jender buruz, batzu eskualdunak besteak ez, egin dugu kamarra batekin, 29 jende filmatu ditugu, eta bakotxeak eman du bere esperientzia nola sartu den ibarrean, eta ikusten dugu hor, hainiz jende isilik dagonak badirela hainiz idai honekin. Eta gogoetaldi horiek, feria horiek, gure herrien dinamiko horiek, nahiz eta ez den segura irabazia, ekartzen dute ezagupen bat gure eskualdeari, mementuan ustez lurra bizi da, amagostatu bat ditugu, oraino, gazteak plantatzen ari dira ofizialguntzan edo komertzioan, laborantzan, eta lehen aldikotz, 150 urte honetan, gure herria normalki nombrean iganen da. Ez hainiz, baina puxka bat. Odion, badalana eginik, baina ono gehio egiteko, ez da irabazia, gure helburuak, garen ditut bakarrik, bizi den erriko erritxo bat ezartzea, nun laborariak ere atxemaiten duten, goxatzeko, gogoetatzeko, jostatzeko leku batzu. Zeren laborantza bizi da ekonomikoki martxan bada, baina ere
balin bada onduan beste bizi bat. Segitu estrategia laborantza eta kalitatezko mozkinen transformatzea. Hirugarrenik segitu gure gain kondatzea. Gure gain kondatuz baita bakarrik egiten hori herritarrekin. Eta egia laguntzaileak baditugu, baina hobedalare laguntzailerik gabe pentsatzea gure gerua, hobe jo balin badira. Eskuara, kantia, kulturaren segida eta bestaren segida, ere eskualdun indaga baita. Elgar biltzearen gaitasuna, elgar errespeteatzearen gaitasuna, elgarrekin emaiten ahal direla ere borrokak. Eskola atxikitzea, badugu eskola bat, eta urepelekin elgarreteratua, eta hor eskora ezagri dugu, orai, eta nahi genuke ondoko urtetan imertsua ere ez sartu. Auzaindegiaren dinamika ere atxiki. Segitu esperantzaren edatzen gure herrietan bizitzeko eta gure herriaren fiertasunaren eta nahikeria atxikitzen. Atxiki gure nortasuna, gure berezitasunak, segituz harreman sanuak, sinpleak, segituz esterribarrekin lanean, baztanekin lanean eta hegoaldearekin harremanak. Esker.